Kaixo denoi, Iñaki Zabaleta Gorrotxategi naiz eta liburu bat aurkeztu nahi dizuet. Wilhelm von Humboldt eta Euskal Herria. Humboldt, filosofo, politikari eta hizkuntzalari ezagun bat da, eta 1800 urte inguruan Euskal Herrira etorri zen. Bi alditan, lehen aldian Euskal Herria zeharkatu zuen soilik, baina hortik gutxira egindako besti bidai batean, espresuki bisitatu zituen probintzia guztiak eta euskal hizkuntzari buruzko informazioa jaso zuen. Hortik aurrera, hurrengo 20 urteetan, dexente aritu zen material guzti hori ikertzen. Horrela ba, liburu honen helburua da, Humboldten euskal ikerketa horiek denak modu sistematiko batean aurkeztea eta bere pentsamendu orokorrarekiko erlazioan jartzea. Liburak berak bi atal nagusi ditu. Lehenengoan, bidaien inguruko oharrak aurkezten dira. Eta hasteko galdera batekin abiatuko gara. Zergatik etorri zen Humboldt Euskal Herrira? Eta honetarako antropologia konparatuari begiratuko diogu, bere proiektu humanistikoari, ze horren baitan uler daiteke Humboldten interesa euskaldunekiko. Berak garbi du, humanista bezala, gizakia ezin dela aztertu aniztasunen ez baldin bada. Gizabanako ezberdinak, nazio ezberdinak aztertu behar dira, elkarren artean konparatu behar dira, humanismo hori garatzen joateko. Horrela erabakitzen du Euskal Herrira etortzea. Eta Euskal Herrira etorrita fijatzen da kontu ezberdinetan, fisionomian alde batetik, baita ere herri kulturan eta politika inguruko bestelako aspektuetan. Liburuaren bigarren atalean aurkezten dira ondorengo euskal ikerketak, hurrengo 20 urteetan burutzen dituenak. Eta ezeren aurretik ideia garrantzitsu bat azpimarratu nahi da. Euskal bidaiak ez dira bakarrik garrantzitsuak bere euskal ikerketei begira, baizik eta baita bere pentsamendu orokorraren garapenari begira. Interprete denek azpimarratzen dute honakoa, Euskal Herrian egotearekin batera, Humboldtek orientazio berri bat ematen dio bere antropologiari, orientazio linguistiko bat, eta horrela garatuko du hizkuntzaren teoria zabal bat. Bigarren kapituluan aurkezten da bere euskal monografiaren egitasmoa. Ideia bera bidaien garaikoa da, baina 10 urte pasatxu beharko ditu proiektu bezala oinarritzeko, sendotzeko eta publiko egiteko. Bere helburua da euskaldunak nazio bezala irudikatzea, ezaugarritzea, karakterizatzea. Hurrengo kapituluan berriz, 3. bere euskal hizkuntzaren inguruko ikerketak aurkezten dira. Lexiko aldetik egin duena eta gramatikaren ingurukoak ere bai. Eta azkeneko kapituluan berriz, bere azken euskal ikerketa aurkezten da. Eusko iberismo bezala ezagutzen den funtsa da hemen aurkitzen dena. Eta bukatzeko azken hausnarketa batzuekin utziko nuke. Humboldt aspaldiko autore bat da, baina Humboldt ikertzeko abiapuntua gaurko galdera batetik dator. Zer da nazioa, zeri deitu nazio? Kontzeptu polemikoa da, eta hori xita ikusten duguna mediotan gaur bertan ere. Beraz, ezinbestekoa dirudi, kontzeptu horren historiari begiratzea, erreparatzea, baita horren gaurko erabilera hobeto ulertzeko. Humboldten garaia ere ez da nola nahikoa. Iraultza frantsesaren ondoren, nazio kontzeptua politizatu egiten da, estatuaren kontzeptura hurbiltzen da, eta hor dabil Humboldt nola edo hala gogoratu nahian nazioa aurretiko zerbait dela. Politikak ezin duela erabaki nazio zer den eta zer ez. Eta hori da gaurko ikuspuntutik ere baloratu dezakeguna. Prusiatik etorrita, garai hartan, euskaldunen inguruan hitz egiten du nazio terminotan. Eta hori egiten du berak garbi duelako nazio eta hizkuntza elkarrekin lotuta daudela. Nazioa berarentzat hizkuntz komunitatea da. Eta euskal hizkuntza desagertuz gero, berak espresuki esaten duen bezala, euskal nazioa ere desagertu egingo da. Besterik gabe, eskerrik asko.